Gure artera itzuli zara, ongi etorri Arturo. Gure borroka indartu nahian, heldu zara ta seguro. Falta direnak ona ekartzea, behar dugu gukagudo. Larai, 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 behar dugu gukagudo. Eta amairuan Euskal Irrati Politikoen kolektibotik bide horri bat aurkeztu genuen konponbiderako, eta 2014an hamarnaka ieslarik etxerako edo sorterrirako bidea hartu zuten, eta bide beretik gaur tokatu zaigu ja 13 urte ondoren itzultzea sorterrira. Entzutegi da jitsi gara Alejo Morenokidea eta biok, eta aske atera gara Entzutegi Nazionaletik. Eta bueno, ea momentu honetatik aurrera aske gara, eta bueno, gure herriarekin bat egiteko eta herria eskertzeko gogoekin. 2013an abiatu genuen bidea, pixkanaka ieslari guztiak etxeratzeko bidea hartu dugu, eta bide hori jorratzen ari gara. Gaur jorratu du beste urrats txiki bat, eta gure itxaropena, gure gogoa, gure helburua da ieslari guztiak etxera ekartzea eta bultzada ematea gure herriaren askapen prozesuari. Bai, oraindik zaila egiten zait barneatzea Euskal Herrian nagola, eta Iruñako bidean gelditu gara etxarrin, herri maitea daukat eta lagun asko ditut, eta oraintxe kontuatzen ari naiz, ego Euskal Herrian nagoela, azken urtean ipar Euskal Herrian bizitzen ari zelako, eta orain hasiko naiz fiskal barneatzen, oso zaila egiten zait, 13 urte ondoren hori dena barneatzea, baina bueno. Baina ikusiko dugu doni banen ze pasatzen den. Thank you.